postu bat, Gorlako garaipenaren ostean, zure tradizia itzuli da, podiumetan beti. Bueno, notizi txarra besta ez gure esan ba hori, Gorlako karreran ostien be maila ona emoten jarraitu diogula, da beste podium bat, da, bueno, posik gaurko karreriaz. Nola junda gaurkoa? Bueno, fugatxu bat inda, lehenengo Txanoko auzoti pase ostien, 10 pertsonakoa lautaldeki desartu guz, da, bueno, azkenien aurretik kubri dute jungara, da taldieko solan nahi dau, da azkenengo Monte Calbon ja fugia bertan egoan, atxetik fuerte arrankegu, atrapeguz, da hiru heldu gara ona metara, ez da? Lautaldekide zenituzten aurrean, baina ez da zuela kolaborazio handia jarri aurrean, atzean eulenek tiraka, argi zegoen zu eta Iñaki atzean izan da, aukera handiena hor zegoela, zu eta Iñakingan. Bueno, azkenien ez hausun moduen, aurrien jente oso fuerti egoan, da, igual, gure taldekide baino palmarezo bidekiena atau ez moduen, Jimeno moduen, da, bueno, da guzti be aurrien bastante ondo jun gara lau pertsonagaz, da atxien atrapezkero Iñaki Dani egon gara ez hausun moduen. Euskaldun txapelketaren lehenengo atxeenera iritsi gara, sendo zaude, gaur are sendoago, 13 puntu lortu dituzu gaurkoan, atxeden pixka bat emango duzu, Espainiako kopari begirare, baina, bueno, maiatzera apiriera ondo iristen zara. Bai, azkenien ondo zauzenien deskantzatie be importantie da, txarte egon baino lehen, zer gure desan gero errekuperateko be denpora gitxo behar duzula, ez da, bai, hori ez hausun moden aztetxu eta hartuko lasai, da maiatzera begire, Santikutz Valentziaga Nafarroko itzulia ondoin. Ni esker, zorionak. Zuri.